Beste behin, eta badira 57 urte, Euskaltzaindia presente egongo da Durangoko azokan. Honen bitartez, gonbitea luzatzen diegu euskaltzale guztiei, Euskaltzaindiaren erakusmaira eta erakus lehiora etortzeko, urreratzeko. Han ikusiko baitituzte azkeneko hilabeteotan argitaratu ditugun hainbat liburu, hainbat argitalpen eta hainbat osagai. Azokan, hain zuzen ere, 2 titulu berri aurkeztuko ditugu. Lehena, Luis Mari Zalduak eginikoa, Euskal Herriko antzinako jainko eta jainkozen izenak, eta gero bigarrena izango da Eneko Zulagaren doktorego tesia Mendebaldeko Euskara Zaharrari buruz. Eta nola ez, azken hilabeteotan argitaratu ditugun liburuak ere hor izango dira, gure erakusmailan. Besteak beste, Allande Sokarrosen omenaldiko liburua, bere testuak eta berari buruzko testuak biltzen dituena, Enrique Kennerren idazlan hautatuak, hildo beretik, Ibai Iriarteren azterketa Joakin Lizarragaren lexikoaren azterketaren aldetik, eta azkenik, liburu hau. Literaturaren inguruan, hizkuntza gutxituen literaturen inguruan, itzulpenaren inguruan, eta abarren inguruan diharduena. Eta aukera izan duguna argitaratzeko, agen du unibertsitatearekin batera. Bide bat hasteko, gerora ere bestelako fruitu eta emaitzak ekarriko dituena. Beraz, etorri azokara eta aukera baldin badaukazue, pasatu gure erakusmaitik eta han izango dituzue zuen eskura esandako hauek.